30 urte igaro dira Jon Maia bertsolari, kantari eta idazleak bere lehen kanta idatzi zuenetik. Ordutik hona 200 abesti inguru ondu ditu. Pieza horietako batzuk Kantu bat gara izeneko liburu diskoan bildu ditu orain. Aurten dira 30 urte lehenengo kanta idatzin dituela. Eta aspaldi buruan neukan letragintzari lotua zerbait kaleratzeko, ez da? 30 urtetan kantu asko idatzi ditut, talde askori, eta dena daude sakabanatuak denboran eta disko askotan eta ez daude argitaratua poema bezala edo zuzenean kantu izateko idatzia dira, ez da? Orduan, nonbaiten biltzearen idea hori eta neukan buruan, eta pentsatu, 30 urte izan daiteke aitzaki on bat hori egiteko, eta holaxe animatu nintzen lan hau egitera. Orduan, batetik da liburua, nire kantu hautaketa bat, eta kantu horien azalpenak eta historiak eta kontatzen ditut, eta gero baita ere, kantuari buruzko nire hausnarketak, ez da? Bai letragintzari buruz, bai kantagintzari buruz. Niretzat kantua da formato izugarria, liluragarria, magikoa, gizakiak asmatu duen formato artistikorik ederrena da, milaka urte ditu, intimoa da, kolektiboa da, jendea dantzan jartzen du, negarrein arazten digu, nazioak ordezkatzen ditu, horri buruz hausnartzen dut. Eta gero diskoan hainbat bide lagun elkartu ditut, kantu ezagunenetako batzuen bertsioak egiteko, ez da, Negu Gorriaken Gora Herria eta Lehenbiziko Balatik eta hasi, eta Akelarre pelikularaino, Sociedad Alkolika, Pirritxe eta Porrotx, Gozategi, Mikel Urdangarin, Gari, eta horietako askok kantatzen dute diskoan. Niretzat amets bat bezala da, eta altxor bat bezala da, gaur aurkeztu duguna, eta oso pozik nago, hain jende talentu duna eta hain jende ona zinguratuta sentitzen naizelako. Kantua bertsioa dira, talde bat osatu dut horretarako, Gorka Hermosa akordeoiarekin, mundu mailan puntaren puntan dagoen musikaria eta laguna, eta Peio Ramirez, nire bide lagun importantenetako bat, bere kantuak, txeloarekin, eta gero Nacho Soto, gazteena bera da, Idoia Zurmendirekin, eta dabil teklatuak eta pianoak jotzen ditu. Izugarrizko musikoak, eta izugarrizko bertsioak. Nik uste dut, diskoa entzuten duen jendea, asko disfrutatuko duela. Hezur beltzak geratu egin behar dut, momentuz, ze bira horrekin hasiko gara, eta orain hau defenditzea tokatzen zaidala uste dut, eta momentuz besteak utzingo ditut. Bigarren diskoa eginda daukagu, erdi grabatua ere bai, baina pandemia honek denbora denak aldatu dizkigu, eta azkenean batak bestea solapatzeko arriskua zegon, eta honekin ekingo diogu, Vitoria Eugenia abenduak 29, Arriaga urtarrila 6, eta Zumaia urtarrila 7, eta gero beste batzuk etorriko dira.